Idazlearen sentimendu eta bizipenen gordailua da literatura. Eta haren taupadak, gorputz batetik bestera zeharkatzeko ahotsa. Gaurko gonbidatuak, Leire Vargasek, hezur haragizko mihise batean zizelkatu ditu bere poemak, eta bihotz museo bat galerian eskegi ditu, solastatu daitezen. Leire bigarren liburua eta berriro be poema bilduma bat. Bai, hala da. Ematen du ez garela aspertu oraindik. Nik uste, poesiak beste genero guztiek moduan ematen duela infinituraino esploratzeko, eta niretzako bada hori sentitzen dudana eta bizi dudana islatzeko eta neure buruari ulertarazteko edo azaltzeko toki bat, eta azkenean errealitateari begiratzeko modu bat ere, ez? Eta orduan nik uste nire behar horri erantzuten dion bitartean poesia egongo dela. Bigarren liburua, zailagoa izan da? Bigarrenari forma ematea, bigarrena kaleratzea, lehenengokuen erakustie zure barnekezkak zelan izan dau, ikusten delako liburu batetik bestera, denpora pasatu dela eta gauzak pasatu direla. Bai esango nuke agian zailagoa izan dela, batez ere kontzienteago izan naizelako egin nahi nuen hortaz, ez, eta zorrotzagoa izan naizelako neure buruarekin, eta orduan kezka gehiago agertzen zirela nahita ez, baina aldi berean esango nuke aurreko bidea bakarti xamarra izan zen moduan, ez, batez ere egin nuelako nik nire kabuz eta gainera oso barrura begirako lana zelako. Oraingoan izan ditut bide lagun gehiago, eta hori partekatu dut haiekin zirriborroa hasieratik, eta oso bidea nirekin egin dutela esango nuke oso gertu, eta orduan zentzu horretan kezka horiek nolabait apaldu ondu dituztela esango nuke eta oso eskertuta nago. 5 urte ez zerrai asko da. 5 urte aurreko liburutik, eta gainera adintarte batzutan gehiago da. Gauzak gertatu egiten direlako, zeure kasua dela, esango nuke, bihotz bat mugitzen dan taupadaka dabilen bihotz hori nola gordetzen da museo baten? Nik uste museoaren kontzeptua bera berresan nahituz, ez? Hori zen pixka bat asmoa. Lan honetan museoaren irudia ekartzerakoan horri artera. Pixka bat uste dut hasiera batean asmoa badelako hartzea bizirik dauden eta beraz nahita ez iragankorrak diren gauza horiek eta museoan jartzea nolabait iraungo dutela bermatzeko, baina hain zuzen agian horrek dakarrelako konturatzea gauza horiek ederrak direla, iragankorrak direlako hain zuzen, eta hor bilatu behar dela ertz horietan topatu nahi den hori. Eta erakutsi gogoeta egiteko. Bada liburua gogoetarako? Espero dut izango dela, niretzako izan du gogoetarako tartea, eta irakurleari pentsatazten badio, pozik. Azala ederra be bai. Bai, Irune Izquierdok egindakoa da, eta badugu hor kuadro batean sartutako itsas maskor bat, izan ere itsasoa bada motibo agian errepikatuena lanean zehar, eta gainera lanak islatzen duen paradigma edo pentsakera aldaketa hori nolabait islatzen duena baita ere, ez duelako pixu berbera hasieran eta amaieran, eta aldi berean hori badago kuadro batean sartuta museoaren ideia hori islatzeko. Orduan esango nuke bakoitzari dagokiola liburua zabaldu eta interpretatzea zer esan nahi duen hori. Beste lagun bat gonbidatuko dugu bai, gurekin bat egiteko, nor aukeratu duzu, zergaitik? Iruri Altzerreka etorriko da gaur saiora, bera bertsolaria da, baina batez ere niretzako laguna da. Bertsoari esker ezagutu genuen elkar, duela 6 urte uste dut egingo dituela aurten, eta bada pertsona bat zeinekin hori, sorkuntza
partekatu dudan, baina bizitza ere partekatzen dudan batez ere, eta beti sentitu dudana babesgune moduan, eta beraz asko duena zer esateko lanak azaltzen dituen kezka horiei buruz ere. Leiho irekiekin zure etorkizunezko begiei egiten diet dei, goizero, goizero. Leire poesia, esan dugu, adierazpide moduan, gauzak esateko, baina gauzak eder baten esateko. Bai, ederra tokatzen denean eta tokatzen ez denean beste era batera ez. Nik uste interesgarriagoa dela erreala izatea ederra baino, nire kasuan behintzat, baina bueno, gero egia da esaten dela gizakiak baduela edertasunerako zena, eta agian nik neuk behintzat gura baino gehiagotan jotzen dut gauzak nolabait erromantizatu nahi izatera, ez? Baina egia da lan honetan esaterako lehenengo atalean batez ere badagoela momentu bat non nahiko gordina den azaldu nahi den errealitate hori, ez? Eta hor irudiek ere esango nuke islatzen dutela hori edo hori da behintzat asmoa. Gordintasun hori eder erakutsi, apurtxuet hortik zan, estetika hori topatu eta bizipenak gogorrak eta mingarriak izan arren, era eder baten jarri, liburuak badauka horretatik, oso badauka edertasun hori formari dagokionez bai, bilatutako berbak, bada ariketa polit bat idazterako momentuan bai. Bai, eta egia da, kasu honetan, agian bilatu dudala hizkuntzari dagokionez, aurrekoan, uste dut, gehiago permititu niola neure buruari erabiltza edozelako berbak ez, eta oraingoan galdetu dio dela baitaren neure buruari, ze berba erabiltzeko zilegitasuna sentitzen dut, ez, zeintzuk dira nik hurbileko sentitzen ditudan berbak, hau da, batez ere nik eguneroko han erabiltzen ditudan lexikoaren parte diden horiei eman nahi izan diet lehentasuna, ez? Nola baiteko mendebaldeko euskera rekin lotzen ditugun esateko modu horiek bilatu nahi izan ditut noski batuaren mugen barruan, baina hori ere iruditzen zitzaidan modu bat emateko izaera bat eta koherentzia bat liburuari zaindu nahi izan dudana, eta agian beste apustu bat egiteko aukera ematen duena. Bata besteren atzetik datozen berba horiek, ideiak eta sentimentuak azaleratzeko, baina jolas egiteko bai, erortzen diren hitz horiek, esaten dana, esaten ez dana, esaten ez duenak ere esaten du. Liburu honetan badago apurtxu etortik bai. Bai, guztiz. Alde batetik esaten dugunak adierazten du nora begira gauden, ez? Orduan niretzako garrantzitsua zen baita ere islatzea begiradaren noranzkoaren aldaketa hori lanean zehar, ez? Ze irudi diren garrantzitsuak hasiera baten eta zeintzuk amaieran, ez? Zer adierazten du horrek eta aldi berean esaten ez dugunak zer ematen du aditzera, ez, zer da falta dena, zer ari gara geure buruari eskutatzen edo zer ari gara ahazten, eta hor zer irakur daiteke, ez? Nik uste eskatzen duela ariketa agian aktiboago bat irakurleari, eta interesgarria dela, ez? Nik uste batez ere irakurketan sakontzeko orduan edo bigarren edo hirugarren irakurketa bat egiterakoan askoz gehiago ematen duelako zuzenean esan nahi den hori esplizituki azaltzen duen testu bateko baino. Bihotz museo horretako komisarioa izango zara, eta zeure ahotsetik eta zeuretik entzungo dugu, eta egingo dugu bidaia hori bai, ezta?
esan duguna, beharrizan horiek ditugunak, ingurura begiratu, nork inguratzen gaituen, zelan eragiten digun horrek guztiak, baina ikusiko da hasierako ahots horretatik amaierakora atal ezberdinak izango ditu liburuak, bada horrelako, bilaketa horrek emango du olako emaitza txiki bet bai, ezta? Bai, guztiz, badago nik uste hazkunde bat baino, toki aldaketa bat, ez? Bai, aipatuko nuke, nik bizi izan dudan ibilbide bat zen isla dela liburua, ez? Nire kezketatik abiatzen dela beti ere, baina nahiko fikzionatuta dagoela errealitate hori, ez? Batez ere, aritu naizelako lanean dagoen narratiba horren mesedetan, agian hasiera batean poemak lotuago zeuden nire bizipenei edo nire hausnarketa horiei, baina gero liburua osatze aldera, bai moldatu ditudala askotan hori, oinarrian zuten bizipen horretatik urruntzeraino, eta gero beste testu batzuk idatzi ditudala pentsatuz gehiago lanak zer eskatzen zuen, eta ez hainbeste nik momentuan zer behar dudan idatzi. Eta zentzu horretan ariketa interesgarria izan da ez, poesia askotan lotzen dugulako norberarena dena islatze horrekin, eta kasu honetan hain zuzen nik uste fikziora jotzeak lagundu didala bestera batean begiratzen bizi izan dudan horri, ez, adiskidetzen nire buruarekin, nire buruaren gandik abiatutako sujetu poetiko bat sortuz, ez, eta askotan gaur buruarekin oso zorrotzak izaten gara, baina besteren gan ikusten dugunean guk bizi izan dugun horren antzekoa den zerbait, pentsatzen dugu, agian ez da hain leporagarria hau edo hain grabea bestea. Azumendi unibertsoa, argazki liburu bada, argazkiak bidaiariak dira, Azumendi bezala. Liburu hontan bere azken 40 urteko lanak daude ikusgai, eta bere estiloa surrealista da, naturalista eta beti gizakia dago tartean. Liburuak bidai aberats bat proposatzen digu. Prestatu, kafe, goxo eta bero bat, hartu liburua, eseri leiho baten azpikaldean, eta gozatu Azumendiren unibertsoarekin. Eta gero, magia hori, kontziente zara, irakurriko zaituztela, esan dugu apurtxu bet lehenengo liburutik bigarrenera, alde hori badagoela bai, 5 urte pasatuta, lehenengo liburua idatzita, azaleratzen dio hor sentimentu batzuk, orain bide bat egiten da, orain badakizu bigarren liburu bat atorrena, irakurriko zaitugula, eta bar, baina esan duguna, danok gara ni bat, danok daukagu zu hori, zure ni eta zu neure egiten ditut, bada hor, egon da besteari begira jartzen edo irakurriko zaituenari begira jartzeko ariketie, edo zeu? Nik uste nik behintzat beti dut beldurra irakurriko ote du jendeak, ez? Kasu honetan izan dut, baita ere aurrekoa sari bidez argitaratu zenez, eta oraingoan bai zela pixka bat, ea oraindik aurreko lehatu horrek utzi duen aparrik edo ez, ikusiko dugu. Dena metxe den irudipena, 3 saria jaso zuena. Hori da. Eta bai momentu baten, hasi nintzela pentsatzen, ez, jendeak zer irakurri nahi du edo zer da beharrezkoa orain, zer sentitzen dut eman nahi dio dela irakurleari, eta momentu batean hor bai kateatu nintzen pentsatuz, nahi dut egin zerbait daukana balio politiko argia eta nolabait hori eraldaketarako balio esplizitua eta nolabait hori. Kabitzen dena agian poesia sozialarekin lotzen dugun ideiategi horretan, eta hor nengoen pixka bat frustratuta nire fijazioak direlako hori, txikira jotzea, ez, keinura, intimitatera, eta gero
pixka bat utzi nionean neure buruari hori gehiago esploratzen pentsatuz baita ere, nik baldin badut interesa honetan zergatik ez dut pentsatuko beste batzuk ere egongo direla badutenak interes hori ez, eta permititu nionean neure buruari hortik jotzea gehiago, uste dut ikusi nuela baita ere, hain zuzen horri begiratzea eta hor topatzea balio politiko eraldatzaile hori ere badela hain zuzen autu politiko bat. Zalantza barik ikasi dugu hori bai, eh? Bai. Politikoa guztia dela, txikia deitzen dioguna, gustuetarako, baina agian gauzarik handiena izango dela bai, eta apurtxo etortik ez da, eta bihotza, eta kanera jarriko diozu tituluari bai, bihotz museo bat, bai, bihotzetik, sentitzen dugunetatik, gure harremanetatik, gure maitasunetatik, baina gaur egungo liburu bete aurkeztuz, eta esan duguna, azala, gorputza, lehenengo poematik, azalean geratuko dira gurekin egon diren guztiak, ez da? Bada, ze gauzak esateko era bat, orain arte, oso izkutuan egon dana, edo baliorik eman etzaiona, erreibindikatuko dugu hori bai. Bai, niretzako garrantzitsua da ez ulertzea hori, egitura soziopolitikoetatik dagoen gauzatzat, ez? Azken batean, sentitzen duguna ez dagoelako gizartetik edo hezkuntzatik eta ez da esentziala, ez, dena dago eraikita, eta hain zuzen esango nuke liburuan zehar gertatzen den paradigma aldaketa horrek bai islatzen duela hori, ez? Hasiera batean abiatzen gara maitasunaren gaineko ulerkera batetik, eta ohartzerakoan horrek daukan izaera eraiki eta are inposatuaz abiatzen gara pixka bat saiatzera hori aldatzen, eta behintzat zalantzan jartzen zergatik ulertzen dugu horrela maitasuna eta harremanak orokorrean. Gero horrela ulertzen ditugulako, baina esaten gabiltzena, deseraikitzeko ariketa bat izango da. Horrela ulertzen dugulako, da maitasun erromantikoa danok sinisten dugulako, eta baten bat aurkitzen dugunean, betirako eta nire estatia da, eta ezin naiz berabarik bizi, baina ikusten dugu, azkenien aurrera eginala, geure buruarekin, geure ahotsarekin, eta geuk egingo dugula aurrera ez da, osotasun horretan, eta asko dauka liburuak horretatik. Bai, eta injustu niretzako garrantzitsua da baita ere, ulertzea liburua hori artelan moduan, ez aukera ematen duena, hori esanahiak sortzeko bere baitan, eta beti eraikitzeko errealitatea baino borobilagoa den zerbait, ez? Batez ere paradigma aldaketa hori ni oraindik ere egiten ari naizelako, ez? Badakit teorian hori dela gurako nukeena eta nahi nituzkeela nire afektuak ere horren eta nire sentipenak horren mesedetan moldatu, baina bide hori egiten ari gara oraindik ere, ez? Jarraitzen dugulako errealitate batean batez ere bideratzen gaituena, jarraitzera maitasun erromantiko horren patroia, ez? Eta agian momentu batean hurbilago zaude hori bestera batean egitetik, gero itzultzen zara pixka bat, eta beti ari gara tirabira horretan, nahiz eta nik uste, hain zuzen ere, arteak ematen digula hori muturrera edo ia utopia batera eramateko aukera. Juan Cruz Igoerabide aipatuko dut, begi bat kokotean liburua, benetan liburu sarmangarria iruditu zait, ume baten Juan Cruz Igoerabideren umetako oroitzapenak, begirada, saloa, samurra, eta garai bat Euskal Herriko edozein herri txiki izan zitekeen, eta garai bat ulertzeko ere baliagarria den liburua samurtasunez bete da, eta gai unibertsalak ume baten mundu ikuskera batetik. Benetan altxor bat iruditzen zait gainera Elena Odriozolaren marrazkiekin. Aipatuko dut Jule Goikoetxearen politeísmo bastarta, lau egun Angela Davisekin, ahots zirraragarri bat aurkitu dut hor, ez dudana beste inon irakurri, ez diodana beste inori irakurri, liburu berean
genero asko darabiltza, Julek gogo eta oso konplexuak, oso modu lurtarrean eta hurbilean ikuspuntu langile klaseetik esango nuke hartutako ikuspuntu batetik kontatzen ditu, umore pila bat, ironia pila bat, eta niri eman dit indarra handia. Liburua amaitu nuenean indarra sentitu nuen, transmititu zidan indarra handia eta esperantza handia. Xabier Aldairen Bazterrekoak. Xabierrek liburu honetan erakutsi zigun ipuingintzaren joera berri bat eta hor galdu genion bere idazle arrastoa, zoritxarrez. Siderurgian errekonbertsioa nagusitu zenean, Zumarragako altzairutegia jabez aldatu ondoren, Azpeitiko batean lortu zuen lana aitak. Eta ona etorri ginen bizitzera, Loiolako etorbidera, Olatzko Amaren ermitara iritsi aurretik, Xoxoterako bidegurutzea hartu eta hutsik zegoen baserri alokatura. Leire bigarren poema liburua, eta esan dugu lagunez inguratuta egon zarela oraingoan. Beste lagun bat, gehituko zaigu elkarrizketara, noiztik lagun zuek eta zerk batu zaituzte? Esango nuke 2019-tik, ez? 2019ko ekaina. Olako zozer, ez naiz ziur gogoratzen data, baina bai. Ni uste dut lehenengo batxillergoa amaitzen, ari nintzela. Eta zu karrerako lehenengo urtea. Bai, lehenengo edo bigarrena hortik izango zen. Bai, eta nahiko, esango nuke izan zela momentu batetik bestera ikusi genuela pixka bat. Filin hori badagoela. Bai, izan zen horrela, ez? Eta asko hori, sorkuntzak batuta, baina gero ikusita baita ere sorkuntza bizitzeko moduak eta orokorrean bizitzeko moduak bazuela zentzua nolabait elkarrengandik hurbil. Bai, nik eguna daukat gogoan ezagutu ginen eguna. BBK bertsolari gazten sariketa izan zen eta publikoan egon ginen biok eta bertan eta gero autobusan batera bueltatu ginen Durangora eta ordutik. Bertxotan aritzeko gaitasun hori, iruri bertsolaria zeu, oso ezberdina da bakoitze bere kodigoekin, baina sortu badira batzutan bertsuek entzute ditugunean eta idatziz gero irakurtze ditugunean, badute askok bebai, poema kutsu bat bebai, nolako izan da, olako poesia liburu baten irakurketa? Bueno, nik aitortu beharra dut, askotan ez dudala irakurtzen poesia, bertsotan baina idatziz poesia asko ez dut irakurtzen. Baina, ikusi dut islatuta askotan Leire bera ez, hurbilekoa izan da, bere bizipen asko ikusi ditut islatuta. Eta ni pertsonalki asko gustatu zait. Lehen aipatu duzuen dena ez, baina uste dut oso ondo deskribatzen dituela sentimenduak eta iruditegi bat ere osatu duela oso ederra dena. Eta ni asko gustatu zait. Eta zuzen, esango nuke, naiz eta poesia hainbeste irakurri ez, bertso munduan oraintxe bertan gainera agian azten ari da, badagoela hor joera bat erabiltzen den hizkuntza poesiara hurbiltzeko ez, esango nuke zu bazarela horren parte, eta orduan, azkenean hizkuntzarekin ari garenean beti estetika bat dugunetik buruan badagoela horretarako tartea eta zen poetiko bat, ez? Orduan, lehen hemen Baionako seminario handia zen. Baiona, Angelu Biarritzek eraikina erosi zuen eta 1974an garaiko musika eskola nazionala instalatu zuen hemen. Eta hastapenean etzen liburutegirik, baizik eta dokumentazio gela bat irakasleen dako. Eta urtez urte dokumentuak metatu ziren gela horretan. Eta 1980an musika eskola nazionala
Conservatoire National de Région bilakatu zen. Eta labela eskuratzeko baldintza batzuk bete behar ziren lanora liburutegi bat izatea. Gehien ditugun dokumentuak partiturak dira. Musika tresnaren arabera sailkatuak dira, edo musika formatuaren arabera. Hainbat liburu ditugu, izan daitezke teoria liburuak, metodoak, biografiak. Badugu sail berezi bat, ahalmen urritasunari buruz. Zeren eta duela urte zumait saientzen gira ahalmen urriko ikasleak integratzen kontserbatorioan. Eta aurrentzako sail bat ere badugu, nola ipun musikatuak. Aldizkari batzuk ere ditugu, diskoak eta DVD-ak. Amankomunean dugun musika tresna ahotsa baita aurkeztu nahi nizuen kantuketan liburua. Ikerketa desberdinak biltzen ditu, frantsesez ala euskaraz, eta euskal kantuari buruz. Orduan helburua ez da euskal kantua definitzea, baizik eta izendapen horren giberean ze gordetzen den azaltzea. Aipatzen dute nondik etortzen den kantatzeko ohitura eskoalegian, nola sortu zen eskual kantuaren errepertorioa eta nola sortu zen errepertorio berria, eta eskual diaspora ere aipatzen du, zeren eta diasporan ere eskual kantua transmititzen da eta berritzen talde eta kantari. Komposizio arloan badugu Olivier Messianen traité de rythme, de couleur et d'ornithologie. Aski harrigarria da musika historian, nik ez dut beste adibiderik ezagutzen, zeren eta bere komposizio printzipio guztiak zerrendatu ditu zazpialetan. Ezagutzen ahal ditugu bere musikaren berezitasun batzuk, adibidez sinestesia, bazuen soinu eta kolorearen arteko sinestesia. Nola ahalmen horrek balintzatu du bere konposatzeko era. Ornitologia ere aipatzen du, txori kantu anitz transkribatu baititu. Hainbat gauza pistan dena zazpialetan badira gauza anitz irakurtzeko eta deskubritzeko. Bada hori bebai, poesia liburuen, eta batez ere honelako poesia liburuen magia esango dugu, sentimentu unibertsal hori ez da? Mina, zutitu, aurrera egin, honelako metafora handiak esaten gabiltzen nien, leireta segurazki zuk zeure ikuspuntutik noski, baina irakurtzen dugu eta hartu egiten dugu, zeo zer bestiako bai, bada hori ederra, magia hori, konexio hori. Bai, eta nik uste justo nire kasuan, nire fijazio nagusietakoa idazterakoan eta orokorrean pentsatzerakoan den zer elkar puntu topatzen ditugun norbanako gure artean eta nondik sortzen ditugun sareak ez, eta kolektiboak, poesiaren zentzua niretzako bada hori pixka bat, ez? Izan ere, idazten da toki batetik, irakurleak jasotzen du beste batetik, baina beti dago asmo bat hurbilketarako, ez? Naiz eta inoiz ez den berdina izango hori, idazten dena eta jasotzen dena, eta pixka bat, literatura lotzen dugu bakoitzak bere etxean egiten duen horrekin. Nik uste dut, orain agian are gehiago, ari direla sortzen poesia eta literatura modu kolektiboan bizitzeko asmoa duten egitasmoak, literatur bandak, behi banda, pomada banda, azpimarra moduko talde literarioak edo irakurle klubak ez, eta zentzu horretan agian bertsolaritzak behartzen gaituen ez kolektibotasun batera, nik eskertu izan dut hori, ez? Horrek ematen dizun predisposizioa sortzeko harremanak eta sorkuntza ere ulertzeko modu kolektiboan.
ideia bat, gainera, berba bat izan leike, oroitzapen bat astindu, danari gertatzen zaigu, zuen lanarekin. Bertxotan bai, bide bat hartzen baduzu, eta oroitzapen bat pizten bat zait, esaten gabiltzena, identifikatzen garanien magia hori ez da? Bai, eta esango nuke dela bertsolaritzaren gauza politenetako bat, ez? Eta publikoarekin modu horretan konektatzea, eta ez, eskenean bizipen berdinak bizi izan badituzte edo islatuta sentitu badira, eta uste dut hori dela gaur egun ere bertsolaritzak duen gauza politenetako bat, eta jende horregatik erakartzen duela. Diskurtso berriak daudelako, eta ere islatuta sentitzen direlako, eta konexio momentu horiek ematen direlako. Kaixo, buktu bertzaleok! Irakurri dudan liburua, segurazki ezagutuko duzu. Horrela hasten da. Gauza guztiak esan ahal izango dizkizut, nik uste. Orain arte, inori ez bezala. Eta laguntza handia emango didazula espero dut. Anne Franken egunkaria. Aski ezaguna den liburua da. Baina irakurri beharrekoa. Anne Franken egunkaria 1942 eta 1944 bitartean idatzitako liburua da. Ze, printzipioz, etzen liburua. Egunkaria edo eguneroko bat zan. Etorri! Bertan kontatzen dena, Anneren egunerokoa da. Naziengandik ezkutatuta dauden bitartean, bizi duten egunerokotasuna hain zuzen ere. 2 urtez ezkutatuta bizi dira, eta bertan, ikusten duzu ez nola familiko txikiak azten dijoazen, gauza barreak ikasten da bezen, baina bestetik kalera ateratzeko gogoandia daukate. Baina beldurra ere bai, zen naziak hor daude, beraien bila, zergatik judoak direlako. Liburu polita da, tristea bebai, maitasun askokin irakurtzen den zerbait da. Hanek ez du egunero idazten. Segunda bere humorean nola dagoen, barkamenar eskatzen dio batzutan bere egunerokoari edo egunkariari, egun batzu dara mazkitira, idatzi gabe, ez dakizer. Eta orduan, azken finean, benetan, izkutatuta egoazela, pasatu bendana oso argi islatzen da. Gogorra da, liburu gogorra da, ez da erraz irakurtzen da, baina aldi berean gogorra da, benetan gertatutako zerbait delako. Egunkaria bukatzen da, Anne eta bere familia aurkitu baino 3 egun lehenago. Anne eta bere familia kontzentrazio zelaitan sartu ebezen, egunkaria bukatuta gero. Hortik aterazen bakarra Otto Frank izan zen, hau da, Anne Franken aita. Anneren egunkaria Ottoren eskutara iritsi, eta Ottok argitaratu egin zuen. Egunkaria argitaratu eta mundu osoan zehar zabaldu zen. Zergatik da garrantzitsua liburu hau irakurtzea? Hasteko benetan gertatutako zerbait delako. Neska gazte baten bizipenak, ametsak, beldurrak, dena irakur dezakegulako bertan. Bihotza mugitzen dutun liburu horitariko bata. Zuri gustatu zaizu aldateko? Gustatu zaizu? Eta erakutsi, jarduerak, bai batenak, bai bestienak, publikoak direlako. Eta kasu baten, oholtza baten gainien egon dabe, erakusten da, zure izenarekin liburu bete kartemazun erakusten da, eta bada hor biluzte ariketa bat. Zer dau, erakuste horretan, zelan lantzen da hori bebai? Nik uste niretzako behintzat lagungarria dela ulertzea egiten dugun hori gure parte moduan, baina ez gu geukaren hori moduan ez, eta horretarako gainera uste du lagungarria dela pixka bat perspektiban jartzea gauzak ez, eta bizitzea ondokoek ikustea nola ikusten gaituzten ez, eta lagunak naiz eta askotan sorkuntzak, sorrarazitako harremanetatik etorri, ikusten gaituztela gu garen moduan ez, eta... Ahotsa izatea garrantzitsua da, hala ere, eta utzi behar zaio.
izan da. Eta hemen bagauz, ahotsa daukagu momentu honetan bebai. Iruriz lan erakutsi? Dinot, gure ahotsaz lan erakutsi? Bueno, azkenan holtan zaudenean edo jende aurrean egiten duzunean ahotsa bakazu, baina hori esan duzuena gorputzare ikusten da. Eta uste dut orain gehiago egiten ari dela horretaz, azkenan entzuten da, baina ikusten zaituzte eta ez dira bereizten gorputza eta diskurtsoa. Baina esango nuke gehiago hitz egiten ari dela azken aldian horretaz. Eta bueno, badaukala eragina horrek ere. Jarraituko dugu, museoa, betetzen, Leire? Bai, nik uste hori dela... Erakusketak aldatzen diez museuetan, bai? Hori da, bai, eta niretzako hori da garrantzitsua, naiz eta museoak eman halako toki nolabait geldi bat, ulertzea, hortik gauza batzuk aterako direla, berriak sartuko direla, eta hartu eman eta joan etorri horretan dagoela edertasuna, ez bagina mugitzen joango bizitzan eta aldatzen joango, kolorea galtzen joango ginatekelako modu batean. Benetakoa da Ture detektibearen 11. abentura honetako abiapuntua. Telesailean Turerena egiten duen aktoreari gertatua. Ale honetan baina detektibea inoiz baino bakarrago dago Bartzelonako Rabel auzoan, Bea Jota. Ernoren eleberri autobiografiko honetan idazleak 60 urte atzera egingo du. 18 urte zitueneko lehen sexu harremanera. Gizonarekin izandakoak utzi zion marka ezabaezinari aurre egiteko. Aiora Jakarena da itzulpena. Gazteentzako trilogia izango den bi ale hauetako pertsonaia nagusia da Martin Martina. 14 urteko gazte intersexualak espero ez dituen abenturak biziko ditu. Mitologiari, erlijioari eta naturaren garrantziari leku berezia eman die egileak. Beti dago distantzia bat esaten denaren eta jasotzen denaren artean. Amildegi bat, edo zubi bat, agian. Orain ere nik irudikatu dudan zubia eta zuk irudikatu duzuna ez da berbera. Ez da amildegia ere. Hori da hizkuntza. Album bat bizipenekin eta elkarrizketekin elikatzen goazena. Zeinari gehitzen dizkiogun argazkiak eta sentipenak horri bakoitzean, ez? Eta albumean, ertz partekatuak daudenean, esan dezakegu hizkuntza berbera hitz egiten dugula. Naiz eta inoiz ez dauden berdinak diren album bi. Eta esango nuke bizitzan ere gauza bera gertatzen dela. Gertakariak ematen direla, baina bakoitzak erabatean jasotzen dituela. Ezena berbera ez dela berdina, angelu batetik edo beste batetik. Eta zubiak non daude, beraz. Esango nuke agian, bestearen gana hurbiltzea ez dela inbeste bestea irakurtzea. Baizik eta besteen begiek errealitateari nola begiratzen dioten eta besteen hitzek zer esan nahi duten ulertzen saiatzea.